Nisa Goiburu Ordiziarraren erakusketa inauguratu zuten pasaden ostiralean Barrena jauregian. Zibilizazio eta kultura ezberdinetako emakumeak ikus daitezke Nisak margotu eta landutako 23 artelan ederretan. Gu hemen lurran gea reflejo bat unibertson gertatzen dan. Eta ikusten duzu emakumeek, denak desberdinak, baina denak emakume gea, eta izarrake denak desberdinak, baina izarrak die. Eta ordun ez dakit ikusi dut oso garbi, gero izarrak mito asko dauzke, kultura griegan mito asko daude konstelaziokin eta izarrakin, ez? Eta ordun nahi gabe ateratzen zaizu. Neri deitu itzen dit gaiak, ez naiz ni gaian bila juten. Margotu ditutenak kulturak bidaia indetelanik Tokioita, eta orduan nik uste reflejatuta daula bakoitze bere koloren. Lurrak zematen dieneari kolorea, o eguzkia, o mila gauza. Material asko erabiltzen ditut, eta dare batzu gainaz goan dio asko gehiago. Baina asko oialak, lehenengo etapan oialak eta aurrea. Eta konetzako emakumeak emozioa gea. Gizona da gehiago buruzkoa, baina gu bihotzeko gea gehiago. Orduan, nire deitzen diet emakumeek bihotzezko emakumeek. Eta emakumeek dauzku bihotza urrea, dana bizitza ematen dona, ama geanak, eta hoi beste katio dena egiten dola. Eta beste bat daukete bihotza gorria, eta gorria da indarra mandiuna gaurko egun, honeaino iristeko eta emakumea zeozer gehiago izatea. Aspaldia zinitzen guain dala 10 urte, hogeigoa zinitzen lana hontan, eta ekarri dut etapa bakoitzetio, muestra txiki bat etapa bakoitzetik. Ni zinitzen gaun realismo magiko egiten, geometria askokin, gero inde geometria pura, eta beti junda pixkanaka, aldaketa pixkanaka. Ez dut behin ere aldaketa handia. Junaiz poliki kuadro batetio bestea pasatzen beti. Hemen adibidez, kuadro zurik aterata dare kolorezko kuadrotatik. Batzuntzako da klasikogi eta beste batzuntzako kontemporaneo gehiegi. Así que nik uste hortzen nabilela, zergatik lan egiten dut ikusita gu nundio gatoz eta gu noagoaz. Horrekatio bi moduta ikusi leike. Erakusketari hasiera emateko 4 emakume herritarrek arte ezberdinak uztartu zituzten performance berezi bat eskainiz. Nisaren artelanak urriaren 11 bitarte egongo dira ikusgai.